Gizakiak hasieratik sentitu du babesaren beharra. Sua babes garrantzitsuetariko bat izan zen, kobazuloa baita. Baserriak elementu bi horiek batu egin ditu. Baserria Euskal Herriko eraikuntza referentziala izan da eta natura eta gizakia batu du. Momentu honetan hilzorian dago eta belaunaldiak desagertzen ari dira, badoaz. Baserria uzten ari gara, alde egiten eta gauzak handik ateratzen. Gauzak ateratzen direnean, haurtzarora eramaten gaitu egoerak. Bertan, momentu intimoa bizi zendu ditugulako. Haurtzarora eramaten gaitu ere poesiak idaztea. Umea moduen sentitzen gara. Momentu horietan, gauzak kontaezinak direnak nahi ditugu kontatu hitz gutxi batzuekin. Poesiak aukera hori ematen du, hitz gutxi batzuekin kontaezina kontatzea. Eskerrik asko.